Kourenta dantzak honako egitura du. Aurrera, saltotxoak, aldaketa, saltotxoak eta zubia. Behin hau eginda, hasierara bueltatuko ginateke, behin eta berriz errepikatuz. Dantza hau, bikoteka eta borobilean dantzatzen da. Dantzan hasi baino lehen, bat zenbakiak eta bi zenbakiak adostu behar dira. Bat zenbakiak borobilaren barnealdean kokatuz eta bi zenbakiak kanpoko aldean. Lehenengo pausuarekin has gaitezen. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4 aldatu 5, 6, 7, 8 aurrera 1, 2, 3, 4 aldatu 5, 6, 7, 8. Orain saltotxoak eta 1, 2 eta 3 barrura, kanpora, aldaketa. Saltotxoak berriz barrura, kanpora eta zubia egingo dugu. Zubia eta bi zenbakiak atzera. Bikote berriarekin hasierara goaz. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4 atzera 5, 6, 7, 8 aurrera 1, 2, 3, 4 atzera 5, 6, 7, 8. Saltotxoak barrura, kanpora, aldaketa. Saltotxoak barrura, kanpora, zubia eta bi zenbakiak atzera. Bikote berriarekin aurrera pausua. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4 atzera 5, 6, 7, 8 aurrera 1, 2. Egin dezagun orain musikarekin eta dena jarraian. Prest? Aurrera pausua. Eta 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Saltotxoak. Aldaketa. Saltotxoak. Zubia. Aurrera. Saltotxoak. Aldaketa. Saltotxoak. Zubia. Aurrera. Saltotxoak. Aldaketa. Saltotxoak. Zubia. Aurrera.